Lau hitzetan atopia litzateke surrealismoa, sozioekonomia, gaurkotasuna, Euskal Herria. Atopia proiektua, azkenean rol joko baten proiektua da, eta orduan liburu bat izango da, eta zentzu horretan literatura dela defendatzen dugu, testu idatzia izango delako. Baina ere da literatura, azkenean rol joko batean parte hartzaile jokalariek mundu horretan improvisatu eta mundu horretan historiak elkarri kontatzen dizkiotelako, ez? Orduan nik esango nuke dela literatura badela, baina da beste literatura forma bat, literatura ludikoa, literatura improvisatua, agian bertsolaritza eta literaturaren arteko zerbait, esan dezakegu, auskalo. Badaude rol jokoak euskerak, batez ere Aintzinako Eskola rol jokoa, eta lehenengo Dungeons and Dragons zaharraren bertsio errezago bat, itzulita euskerara, baina dakigula euskara sortutako lehenengo rol jokoa izango da eta erosi ahal izateko edo merkaturatuko den lehenengo rol jokoa izango da. Bueno, batez ere nik uste dut hori garela, friki kuadrilla bat, gainera bakoitzak bere errenak eta bere harrikadak ditu, Euskal Herri praktikamente osotik gatoz eta bakoitzak bere lana, bere ardurak ditu, baina 8 lagun egon gara proposamen hau lantzen eta bai denetarik gaude taldean, ikusiko gaituzu azokan zehar. Nahi genuena zen liburu batekin nahi dugu, baina liburuarekin batera nahi dugu pixka bat horren inguruan beste ekosistema bat sortu, ez da. Eta elementu batzuk egongo dira azokan ikusiko dituzu.